أغنية نهديها لكل مرأة مهاجرة. المرأة فيك المهمة فيك الصديقة، هجرتي البلاد باش تحسن الوضعية، في أرض الغربة تعاني، راك شديدة، نبصم ليك بالعشرة بأنك شديدة، نتمنى توصلي لكل ما بغيتي، نتمنى الراحة ليكي، ديما نفكر فيكي وعلى فراقك من بلادك ليكي، الله يهديكي، هجرتي البلاد باش تحسني الوضعية، في أرض الغربة تعاني، راك شديدة، نبصم ليك بالعشرة راك شديدة، نتمنى توصلي لكل ما بغيتي، نتمنى الراحة ليكي، وراني نفكر فيكي وعلى فراقك من بلادك نفكر فيكي، والله يهديكي راكي شديدة. Lagasure arroputzkeria txokoan, guztiak berdinak izan nahi dugu jokoan. Hemendik ara handikona genero arazoak, inunez iramokoak kasu mordoa. Lagasure arroputzkeria txokoan, guztiak berdinak izan nahi dugu jokoan. تنجيك ليل يا ليل ليل يا ليل ليل يا ليل والله تنجيك ليل يا ليل ليل يا ليل ليل يا ليل ليل يا ليل Informazioaren aria naiz irratian. Zaloa Badiola. Egunon Euskal Herria goizeko 6ak dira apirilak 3 ditu. Osteguna da ongi etorri naiz irratira. 110% muga zerga orokorra importazio guztiei eta Europar Batasunaren kasuan 120%, hala iragarri du Donald Trump, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak. Bere bazkide komertzial direnak dira kaltetuenak etxe zuriaren neurri berriekin. The European Union very friendly. They rip us off. It's so sad to see. It's so pathetic. 39%, we're going to charge them 20%, so we're charging them essentially half. Bridgestone multinazionalak Basauriko lantegian 325 langile kaleratuko dituela jakinarazi eta biharamunean apirilaren 7 aurrera grebara joko dutela iragarri dute sindikatuek. Hasiera batean greba maiatzaren 31 arte luzatuko da. Jaurlaritzak bilera eskatu dio multinazionalaren Europako zuzendaritzari. Goizetik hitz egin du hango komiteko langileekin, nola bat bilera bat eskatzeko, eta bestaldetik baita ere eskatu duguna da, zuzendaritzari eskatu diogu, nahi dugula ulertu nola heldu diren erabaki hontara, eta nahi dugu hori jakin, Europa... Eta sindikatuak iragarri duenez, akordiorik gabe amaitu da, Lakuako Guardian enpresako enplegu erregulazioko espedientearen negoziazio epea. Sindikatuaren ustez, ez dira kaleratzen arrazoiak egiaztatu eta kaleratze kolektiboaren aurka egingo du epaitegietan. Bestalde, Sunsundegi 2 aste barru sartuko da likidazioan. Enpresa erosiko duen inbertsorerik ez bada, Sunsundegiko
341 langileak kalean geratuko dira. Maria Txibite gobernuburuak amaierar arte borrokatuko dutela esan du. O sea, tiene volumen de trabajo, pero es verdad que su situación económica es complicada. Bueno, pues yo creo que la esperanza no se pierde hasta el último minuto y hasta el último minuto estaremos trabajando para que esto, bueno, pues pueda ser una realidad, aunque como digo, bueno, pues ya estamos prácticamente en tiempo de Garbina Aranburu eta Michel Lakuntza Imanol Pradalesekin bildu dira. 1.500 euroko gutxieneko soldata propio aldarrikatzeko labeko eta elako buruek patronalari negoziatzeko exigitzeko eskatu diote lehendakariari eta distantziakidetasun bat dagoela eta ez dutela ontzat emango nabarmendu dute. Horrela ohartarazi dute ez direla geldirik geratuko, mobilizatzen jarraituko dutela eta ostegun honetan bertan gaur bertan 11:00 elkarretaratzea egingo dutela patronalaren aurrean Bilboko Euskadi plazan. Eta 9. egin dute greba Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoko irakasleek, Steilas Lab Ela eta Komisiones Obrera sindikatuek atea zabalik utzi dute greba ziklo berri baterako. Hezkuntza sailaren jarrera edo borondatearen araberako erabakiak hartuko dituzte. Bide horretan negoziazio erreala galdegin diote hezkuntza sailari eta zehaztapenak nahi dituztela idatziz jasotako proposamenak labeko Aritz Bilarrentzungo dugu. Greba eta mobilizazioaren ondoren etorri dira urrengo urratsak, ez? Urrats txikiak izan dira oraindikan ere. Eta baita haiek negoziatzeko mailak antolatzea ere inolako baldintzarik gabe. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari begiratuta esan beharra dugu, bantzadenez ez dagoela aparteko arazorik Euskal Herriko errepideetan eguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzearen eskutik. Giro nahasi xamarrarekin jarraituko dugu ostegun honetan ere. Goizean hodei asko izango da zeruan, baina hodei hauek tringoagoak izango dira hego isurialdean eta bertan euri zaparrada batzuk izango dira, bereziki goiz erditik aurrera eta gainera tarteka mardur xamarra botako du bereziki mendi inguruetan. Kantauri isurialdean zaila izango da bustitzea, akaso Kantauri isurialdearen barnealdean euri pixka bat izango da, baina orokorrean aterunak luzeak izango dira eta kostaldean gehien amitzate ateri eutxuko dio. Arratsaldeak aurrera ginala pixkanaka hodei geruza zertxoete saretu egingo da eta atertzeko jora bat hartuko du eta gauean jada ateri geratuko da eta ostarteak irikiko dira lurralde osoan. Haizeak egoekialdetik zakar edo oso zakar joko du, bereziki egunaren lehendabiziko zatian, arratsaldean indar pixka bat galduko du, baina gauean berriz ere indartu egingo da. Temperatura minimoak gora egingo dute, 8 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauri isurialdean antzeko kokatuko dira, hego isurialdean aldiz gradu pare bat jaitsi egingo dira, Kantauri isurialdean 14 eta 17 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurialdean 11 eta 14 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak aldiz kostaldean. Eskerrik asko Iker, goizeko 6 eta 5 minutu. Informazioaren aria. Ehuneko 10ko muga zerga orokorra importazio guztiei eta Europar Batasunaren kasuan ehuneko 20koa hala iragarri du Donald Trump, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak. Bere bazkide komertzial direnak dira kaltetuenak etxe zuriaren neurri berriekin. Jontegeria. Egi erdia edo azalpen argirik ez duen errelato bat bai gutxienez Donald Trumpen azalpenean. Kind reciprocal. This is not full reciprocal. Estatu Batuei gainerako herrialdeek ezartzen dizkieten muga zergen erdiak jarri dituela bueltan dio Trumpek, oso jatorrak omen direlako. Datuekin manten ezin daiteken diskurtsoa izan arren, txerri odolkiak ordainetan dio Estatu Batuetako presidenteak. Reciprocal tariffs on countries throughout the world. Reciprocal. That means they do it to us and we do it to them. Europar Batasunaren kasuan ehuneko 20ko muga zerga orokor bat iragarri du importazioentzat. Bere hitzetan Europak ia ehuneko 40ko zergak ezartzen omen dizkielako Estatu Batuetako ekoizpenei. European Union very friendly. They rip us off. It's so sad to see. It's so pathetic. 39%.
we're going to charge them 20%, so we're charging them essentially half. Lagunek eta etxaiek denek ustu omen dute estatu batuar ekonomia, hala esan du Trumpek, eta hala ezarri ditu neurri berriak. Tartean, Israelen kasuan adibidez, 17ko muga zerga gehigarri bat ere iragarri du, 27ko zerga izango dute beraz, Washingtonen ekialde hurbileko aliatu nagusiaren importazioek. Txinaren kasuan 34koa izango da, eta Japon eta Hego Korearen kasuan 25koa. Gobernura iritsi zenetik arekin xalo agertu den Britainia handia da oraingoz ondoen atera dena, 10%ko muga zerga besterik ez baitu izango. My fellow Americans, this is Liberation Day. Waiting for long. Askatasunaren eguna dela apirilaren 2 esan du Trumpek, estatu batuen independentzia ekonomikoaren eguna izango dela, eta noski Make America wealthy again. helburua bere leloari lotuta estatu batuak berriro handi egitea dela dio Trumpek, kasu honetan berriro osasuntsu egingo dutela esan da. Neurri hauekin balantza komertziala orekatu nahi du Washingtonek, kanpotik erosio dituen ekoizpenen sarera mugatuz, bertakoak indartzeko. Ikusteke dagoena da ordea, merkatu ekonomia orokorra hankaz gora jarriko duten neurri hauek, bere ehun ekonomikoa ere goitik bere ezote duen desorekatu. Bada ezpada, estatu batuetako burtsak itxita zeudenean iragarri ditu neurriak, sustuari patxada pixka bat ematen uzteko edo. Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroak iragarri duenez, armadak Morak korridorea okupatu du ekialdetik mendebaldera zeharkatzen duen zerrenda bat Rafah hiriaren gainean. Enklabearen hegoaldea zatitzea da asmoa, erdialdean Netzarim korridorearekin egin zuen bezala. Itxaso Leon. Bere bulegoak zabaldutako bideokomunikatuan esan duenez, zerrenda zatitzen ari dira eta presioa areagotzen urratsez urrats Hamasek baitutako 59 israeldarrak itzuli arte. Zenbat eta gutxiago etxi, orduan eta handiagoa izango da presioa. Lehen ministroak ziurtatu duenez, Morak bigarren Filadelfia bilakatuko da Gaza eta Egiptoren arteko banalerroari erreferentzia eginez. Morak korridorea bere izena Gazako asentamendu israeldar batetik jasotzen duena, Rafah hiriaren gainean dago eta horrela enklabearen hegoaldeko beste hiri handi batetik, Jan Yunisetik isolatzen du. Hala, Gazan 3 korridorerekin uzten du Israel mugimendu honek, zeinekin Palestinako hurrengo lurraldeak esitu dituen. Netzarim, iparraldea eta Gaza hiria isolatzen dituena, Morak, zerrendaren erdialdea eta Jan Yunis hegoaldekoa hartzen dituena, eta Filadelfia, enklabearen hegoaldeko muga, zeinaren gainean Rafah zokoratua geratu den. Eta nazioartean jarraituz Israelgo defentsa ministroek asteazken honetan iragarri duenez, bere armada operazio militarrak eratzen ari da Gazako zerrendan lurralde palestinarreko eremu handiez jabetzeko. Ministroaren bulegoako arbatean adierazi duenez, Gazan indarra eta ezpata deritzon operazioa zabaltzen ari dira, euren hitzetan terroristen eta azpiegitura terroristaren eremua zapaldu eta garbitzeko, eta Israelgo estatuko segurtasun eremuetara batuko diren eremu handiez jabetzeko. Katzaek alaber dei egin die Gazako palestinarrei Hamas desagerrarazteko eta baitutako guztiak itzultzeko jardun dezaten zerrendako borroka eremuak ebakuatzeko eskatu aurretik, hori da gerrari amaiera emateko modu bakarra gaineratu duenez. Gazako osasun ministerioak asteartean jakinarazi zuen 1052 pertsona hil zirela Israelen eraso berrien ondorioz, eta asteazken honetan bertan gutxienez 22 pertsona hil dira, tartean hainbat aurri Israelgo armadak UNRWA klinika baten aurka egindako bombardaketa baten ondorioz Jabaliako errefuxiatuen kanpalekoan, Gazako zerrendaren iparraldean.
Goizeko 6:11 minutu direlarik arlo ekonomikoa landu behar dugu. Hurrengo minutuetan Bridgestone multinazionalak Basauriko lantegian 335 langile kaleratuko dituela jakinarazi eta biharamunean apirilaren 7tik aurrera grebara joko dutela iragarri dute sindikatuek. Hasiera batean greba maiatzaren 31 arte luzatuko da. Guztira 831 behargin ari dira lanean Basauriko fabrika horretan eta hortaz langileen 140 eragingo lioke neurriak. Kaleratzeek Basauriko lantegian ez ezik Kantabriako Puente San Miguel herrian duen fabrikan ere izango du eragina. Gogora ekarri behar da Basauriko lantegia aldi baterako lan erregulazioan zegoela 2023ko abendutik eta injustu astelenean bukatu zela espedientea. Jaurlaritzak bilera eskatu dio multinazionalaren Europako zuzendaritzari. Goizetik hitz egin du hango komiteko langileekin, nola bat bilera bat eskatzeko, eta bestaldetik baita ere eskatu duguna da zuzendaritzari eskatu diogu nahi dugula ulertu nola heldu diren erabaki hontara, eta nahi dugu hori jakin Europako zuzendaritzarekin. Orduan gaur itxiko dugu data, bilera hori gertatadila goiko maila batean, aurreneko erabaki hartu zuten pertsonekin hitz egiteko honi buruz eta jakiteko zarrazu izan ziren, eta nola baita ere, nola guk gobernutikan zer egin dezakegun egora hau aldatzeko. Bestalde, Basauriko udalak enplegu erregulazioko espedientea aurkezteko erabakia berriz aztertzeko eskatu dio Bridgestoneko zuzendaritzari. Bozeramaileen batzordeak onartutako adierazpen batean, babesa eta elkartasuna adierazi die langile guztiei eta iragarki horrek udalerrian eragiten duen kezka handia adierazi du bai langileengan eta haien familiengan duen eragin zuzenagatik, bai Basaurin duen ondorio ekonomiko eta emozionalagatik. Eta elak iragarri duenez, zela sindikatuak iragarri duenez, akordiorik gabe amaitu da Laudioko Guardian enpresako enplegu erregulazioko espedientearen negoziazio epea. Sindikatuaren ustez ez dira kaleratzen arrazoiak egiaztatu eta kaleratze kolektiboaren aurka egingo du epaitegietan. Sindikatuak komunikabidei bidalitako ohar batean salatu duenez, konpainiak aukera bakarra planteatu du kaleratzeak onartzea kalte ordainen truke. Gainera, elako hartarazi du erregulazioari buruzko kontsultaldia akastuna izan zela, labea modu irregularrean itzali zelako. Era berean kritikatu du inoiz ez dela egon industria proiekturik lanpostuak bermatzeko. Zentzu honetan guardianisteko prozesuan erakundeak eta bereziki Eusko Jaurlaritzak multinazionalarekin batera joan izan salatu du. Behin negoziazio prozesua amaituta, elak elegite bat aurkeztuko du bide juridikoa hasteko. Sunsundegi 2 aste barru sartuko da likidazioan. Enpresa erosiko duen inbertsorerik ez bada, Sunsundegiko 351 langileek kalean geratuko dira. Aste arte honetan egin du langile komiteak azken bilkura eta apirilaren 14an amaituko da prozesua. Sakanarentzat enpresa garrantzitsua da, zuzeneko 351 langilez aparte harentzat lan egiten duen enpresa asko daudelako. Momentu zagartu den inbertsore bakarra Belgikako Dumarei taldea da, baina ez zuen enpresa osoa erosteko proposamena egin eta ez dago industria planikala azkenengo egunetan atzera egin du enpresak. 2024ko azaroan sartu zen Sunsundegi hartzeko dunen konkurtsoan zituen zorrei ezin aurre egin, bitxia dirudien arren ez da lan falta izan zulora eraman duen enpresa. Baizik eta aurten egitekoak zituen 530 autobusak egiteko likidezia falta zuela eta ez dela egin inbertsorerik ekoizpena handitzeko. Datozen orduetan Nafarroako gobernuaren Sodena sozietate publikoarekin elkartuko da langile batzordea egoera aztertzeko. Likidazioan sartzeak ez du esan nahi enpresa itxiko denik berehala, inbertsio enpresaren batek ardezake, baina zenbat eta beranduago orduan eta aukera gutxiago. Maria Txibite gobernu buruak amaiera arte borrokatuko dutela esan du. O sea, tiene volumen de trabajo, pero es verdad que su situación económica es complicada. Bueno, pues yo creo que la esperanza no se pierde hasta el último minuto y hasta el último minuto estaremos trabajando para que esto, pues pueda ser una realidad, aunque como digo, pues ya estamos prácticamente en tiempo de descuento.
Garbine Aranburu eta Mitxel Lakuntza Imanol Pradalesekin bildu dira 1.500 euroko gutxieneko soldata propio aldarrikatzeko. Labeko eta Elako buruek patronalari negoziatzeko exigitzeko eskatu diote lehendakariari eta distantziakidetasun bat dagoela eta ez dutela ontzat emango nabarmendu dute Itsasolean. Bilera Ajurianeko jauregian egin dute eta Pradalesek Confebask patronalarekin astearte honetan izandakoaren ondorengoa da. Elak, Labek, ESKak, Esteilasek, Iruk eta Etxaldek hala eskatuta ordezkaritza sindikalaren 165 baitira. Lapak ez du bileraren edukiaren berririk eman, baina Ela eta Lab sindikatuetako buruek azaldu dutenez, 1.500 euroko gutxieneko soldata lortzeko proposamena egin diote Pradales lehendakariari. 140.000 langileri eta batez ere ostalaritzako, telemarketineko edo egoitzetakoei laguntzeko. Halere Lakuntzak onartu du ez dutela entzun lehendakariaren aldetik gustatuko litzaiekena eta berretsi du distantziakidetasun bat dagoela, ontzat emango ez dutena. Zentzu berean Aranburuk esan du ekiten jarraitzeko ideiarekin atera direla eta Lakuako gobernuari ausardia gehiago eskatu dio. Ildo beretik Lakuntzak azpimarratu du ezin dela baldintza duinetan bizi Euskal Autonomia Erkidegoan Espainiako gutxieneko soldataren 1.180 euroekin eta patronalak hori ez negoziatzeko emandako aitzakiek ez dutela sendotasunik. Benetako arrazoia patronalak negozioa egiteko eta soldata txikiekin jarraitzeko duen estrategia dela dio. Horregatik lehendakariari inplikazio handiagoa eskatu diote Confebaski esertzeko eskatzeko eta ez bakarrik esertzeko, baita gutxieneko soldata adosteko ere. Era berean Pradalesi adierazi diote ezin dela distantziakidetasunik mantendu gai honetan. Alde edo kontra egon behar du. Ez du balio elkarrizketarako deia egite hutsarekin diotenez. Gainera sindikatuek gutxieneko soldata planteatuko dute herri ekimen legegile baten bidez sinaturak biltzeko eta ondoren Gasteizko legebiltzarrean aurkeztuko dute. Halaber bustitzeko eskatu diote lehendakariari eta aurkezten denean horren aldeko botoa emateko. Horrela ohartarazi dute ez direla geldirik geratuko, mobilizatzen jarraituko dutela eta ostegun honetan bertan goizeko 11:00 elkarretaratzea egingo dutela patronalaren aurrean Bilboko Euskadi plazan. Bederatzigarren egin dute greba Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoko irakasleek Esteilas, Lab, Ela eta Komisiones Obrera sindikatuek atea zabalik utzi dute greba ziklo berri baterako hezkuntza sailaren jarrera edo borondatearen araberako erabakiak hartuko dituzte. Gasteizen egin dute bigarren faseko greba dinamikaren amaiera Lakuako gobernuaren egoitzaren parean eserialdia eginez. Jarraipena irakasleen 75%koa izan da eta geroz eta langile gehiagok egin dute bat manifestazioarekin sindikatuen arabera. Lan zamak arintzea, lantaldeak gaztetzeko plan egokia ezartzea, lanpostu publikoak bermatzea eta egonkortzea, erosalmena berreskuratzea eta lan osasuna, euskara eta hezkidetza bermatzeko proposamenak egitea dira aldarriak gogoratu dute 15 urte daramatela lan hitzarmena berritu gabe. Bide horretan negoziazio erreala galdegin diote hezkuntza sailari. Esteilaseko Aizea Arbide entzungo dugu. Pero dugu hurrengo egunetan beraien deia edo beraien jakinarazpena jasotzea, mailan eseritzeko eta negoziaketan jarraitzeko. Eta zehaztapenak nahi dituzte, idatziz jasotako proposamenak Labeko Aritz Bilar. Greba eta mobilizazioaren ondoren etorri dira urrengo urratsak, ez? Urrats txikiak izan dira oraindikan ere. Baita haiek negoziatzeko mailak antolatzea ere, inolako baldintzarik gabe, Elako Miren Zubizarreta. Argi daukagu eta irakasleek ere argi daukate, grebari gabe ez dagoela negoziaziorik eta ez dagoela edukirik. Begoña Pedrosa hezkuntza sailburuak negoziaketa berraktibatzeko mobilizazio dinamika bertan bera eskatu zuen eta esertzeko deialdirik ezean mobilizazioetara joko dute. Informazioaren aria. Goizeko 6 eta 20 minutu Maria Ubarretxena Lakuako autogobernu sailburuak azaldu duenez, Espainiako gobernuarekin gizarte segurantzaren kudeaketa ekonomikoa mailaka eskualdatzea negoziatzen ari dira. Oinatz Aizpuru. Ubarretxenak elkarrizketa batean eman du honen berri. Zehaztu duenez, datorren astean hainbat bilera tekniko egingo dituzte Madrilean. Sintonia ona dela esan du eta pausoz, pauso urratsez, urrats joango direla aurrera. Y yo lo que quiero transmitir tranquilidad, porque Euskadi está sobradamente preparada para gestionar
una transferencia como la gestión económica de la Seguridad Social. Iremos paso a paso. Se ha propuesto, encima de la mesa estamos negociando una posible transferencia escalonada por pasos y yo creo que total tranquilidad. La otra parte, es decir, el Estado ya ha empezado a verbalizarnos, ¿no?, a través de su ministra, de que se está hablando, de que las negociaciones están encima de la mesa y yo creo que eso ya denota un paso y un avance, ¿no?, también por parte del Estado, es a perder el miedo. Ugarretxenaren iritzian, negoziak eta ondo ateratzeko alde politiko eta teknikoaren artean orekak egon behar du. Ildo horretatik esan du ministeritzetako goi mailako funtzionari politikari baino gehiago egintzen dutela askotan. Horren aburuz, kolektibo horrek botere faktikoa du eta eskualdatzeko dauden transferentziak bereak balira moduan hartzen dute. Pertsona horiek limurtze ere beharrezkotzat jo du Ugarretxenak. Eta 2024an zerga iruzurraren kontrako politikak aplikatuta 95,2 milioi euro berreskuratu ditu Arabako Aldundiak. Itziar Gonzalo Ogason diputatuak goraipatu egin du iaz baino 102 gehiago jaso dutela. Pertsona fisikoen errentaren zergari iruzurre egitegatik 5,8 milioi euro izan dira, bezetik 5,1 milioi euro eta zerga iruzurraren kontrako agentziak beste 77 milioi euro berreskuratu ditu. Egoera fiskala eta herritarrek pagatu beharrekoa orekatua egon behar dela esan du, eta zerbitzu publikoen mesederako dela. Iruzurraren kontrako planak jasotzen duenez, kriptomoneraren eta antzeko nazioarteko dibisen inguruan azterlana egingo da, baita tiket bai martxan jarrita sentsibilizazioa lortu dela. Eta goizeko 6:23 minutu direlarik, bagoaz kultur kontuetara Oiana Azkoerren eskutik. 5.000 ikuslerekin orain arteko edizio arrakastatsuena itxi du Loraldiak. Jaialdiaren 11. edizioan sortzaileek erakutsi duten indarra eta publikoaren aldetik jasotako erantzun bikaina nabarmendu ditu antolakuntzak. Jaialdia sendotu eta sortzaile erreferente eta hasiberrian arteko topagune bilakatu dela iritzi dute. Loraldia Festivalaren 11. edizioak argi eta garbi utzi du agerian euskal kulturan sormena inoiz baino biziago dagoela antolatzaileen hitzetan. Publikoaren aldetik erantzun bikaina izan dela azaldu dute, ikusle kopurua nabarmen hazi baita eta Lorazain komunitatea inoiz baino indartsuago agertu da baita ere. Euskal sormen garaikidearen topagune bihurtu da Bilbo eta Loraldia jada ezinbesteko hitzordu bilakatu da euskal kulturzaleentzat. 19 eguneko jarduera biziaren ondoren Loraldia Festivala 2025ek orain arteko ediziorik arrakastatsuena itxi du. Datuei erreparatuz 2025eko Loraldian guztira 141 artistak parte hartu dute eta horien 141 emakumeak izan dira. Jaialdian euskal kulturaren eremuan genero oreka sustatzeko apustua egina baitu. Lurraldetasuna da Loraldiak zaintzen duen beste irizpidetako bat eta edizionetan Euskal Herri osoko sormen eta sortzaileak izan dira. 124 bizkaitarrak, 145 gipuzkoarrak, 106 arabarrak, 107 nafarrak eta 112 ipar Euskal Herrikoak. Edizionetan gainera Loraldiak beste kultura batzuekin zubiak eraikitzeari ekin dio eta horrela parte hartzaileen 106 Euskal Herritik kanpokoak izan dira, besteak beste, Quebec eta Kataluniatik etorriak. Ikuslegoaren datuei begira, aurten 5.000 pertsonatik gora bildu dituela nabarmendu dute, beste behin ere, aurreko edizioetako marka kautsiz eta Bilboko hainbat gune bete eginez. Lorazain komunitateak ere hazkunde handia izan duela aipatu dute, 4.000 lagunetik gora dira dagoeneko euskal kulturaren aldeko babes aktiboa ematen dutenak. Eta 111 akademiak kinka larrian dela iragarri du. 2024ko 111 akademia sarirako 5 hautagaien izenak jakinarazteaz batera finantzak eta arazo larriak dituela eta desagertzear dagoela iragarri du. 2024ko sariduna iragarri ostean hartuko dute azken erabakia.
Euskal Literaturzaleen 111 akademiak aurrera egiteko zailtasun handiak dituela iragarri du 2024ko sarirako 5 hautagaien izenak jakinarazteaz batera. Azaldu duenez, iazko urrian 18 urtez eragile izan den teknikariak akademiako bere lan eta ardurak utzi egin zituen, lan baldintza duin eta txukunagoko lanpostua hartzeko eta zailtasun handiak ari dire izaten ordezkoa topatzeko. Horrez gainera, bere lan egitaraua gauzatu eta burutu ahal izateko finantzaketara berriak izaten ari dela ere azaldu dute. Jon Unanue akademia buruaren hitzetan, 28 urteren ostean ez dute lortu euskal literaturari eta irakurzaletasunari bideratutako egitasmo honek erakunden aldetik behar besteko babesik jasotzerik. Zehaztu duenez, azken urteetan 111 akademiaren lan egitaraua aurrera ateratzeko 8 dirulaguntza ezberdin kudeatu behar izan dituzte. 111 akademiaren egoeraren berri mateaz batera, 2024ko sarirako 5 hautagaien izenak ere eman dituzte. Botorik gehien jaso duten obrak eta egileak Miren Amurizaren Playback, Josean Agirreren Gizon Barregarriak, Unai Elorriagaren Francesco Pascualeren 5. arima, Uxue Alberdiren Etero eta Beñat Sarasolaren Coca-Cola bat zurekin dira. Sari hautatzeko bigarren bozketa txanda jarri da abian, 111 akademiak dagoeneko abian du, eta akademiakideek 5 obra horietakoren baten alde egin beharko dute, edota bestelakoan boto zuri eman. 111 akademiak aurrikusten duenaren arabera, 2000aren saria maiatzaren azken egunetan emango luke ezagutzera, eta irabazleak sari eskuratzeko ekitaldia ekainaren 5ean izango litzateke. Historia honetan kontatzen da hasieran ontzak ez daukala lumarik eta zerre, eta biltzen zen beti hotzak, eta itxusi, eta lotxa maten zion. Gazta zati bat, eta gazta zati bat ogiaren ondoan. Zer ingo dugu? Ta, bueno, ba ikusten duzue horko soro hori? Bai, zeingo deu, ta. Eta orduan, guztiak lo zeudela probestuta, bere logelatik irten, eta isilik Madalenen logelaruntza joan zen. Eta gurdi bat ekarri zuten, bertan hilkutxa bat zeola, eta Alferro Handilari han etzateko esan ziren. Eta Alferro Handila, beste zereginik etzuenez, han etzan da jarri zen. Basa jaun, gu herritarrak gara, eta badakigu baduzula lanerako erraminta bat. Eta katu, ipuña, bukatu. Ala bazan ipuinak podcasta entzun gai duzue Spotifyen eta Naizeko YouTube kanalean. Eta irratian zuzenean, larunbat eta igandetan goizeko 9:00etako albistegia amaituta. Larunbat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak Naiz irratian. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi, eta 2 orduz Euskal klasikorik onenak. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Informazioaren aria Naiz irratian. Zaloa Badiola. Egunon Euskal Herria goizeko 6:30 dira, apirilak 3 ditu, osteguna da ongi etorri Naiz irratira. 110% muga zerga orokorra importazio guztiei eta Europar Batasunaren kasuan 120%. Hala iragarri du Donald Trump, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak, bere bazkide komertzial direnak dira kaltetuenak etxe zuriaren neurri berriekin. The European Union, very friendly, they rip us off. It's so sad to see. It's so pathetic. 39%
we're going to charge them 20%, so we're charging them essentially half. Bridgestone multinazionalak basauritu lantegian 325 langile kaleratuko dituela jakinarazi eta biharamunean apirilarkatu hasiera batean greba maiatzaren 31 arte luzatuko da. Jaurlaritzak bilera eskatu dio multinazionalaren Europako zuzendaritzari. Goizetik hitz egin du hango komiteko langileekin, nola bat bilera bat eskatzeko, eta bestaldetik baita ere eskatu duguna da zuzendaritzari eskatu diogu nahi dugula ulertu nola heldu diren erabaki hontara, eta nahi dugu hori jakin Europako zuzendaritzarekin. Ela sindikatuak iragarri duenez akordiorik gabe amaitu da Laudioko Guardian enpresako enplegu erregulazioko espedientearen negoziazio epea. Sindikatuaren ustez ez dira kaleratzeen arrazoiak egiaztatu eta kaleratze kolektiboaren aurka egingo du epaitegietan. Bestalde Sunsundegi 2 aste barru sartuko da likidazioan. Enpresa erosiko duen inbertsorerik ez bada, Sunsundegiko 351 langileak kalean geratuko dira. Maria Txibite gobernuburuak amaierar arte borrokatuko dutela esan du. O sea, tiene volumen de trabajo, pero es verdad que su situación económica es complicada. Bueno, pues yo creo que la esperanza no se pierde hasta el último minuto y hasta el último minuto estaremos trabajando para que esto, pues pueda ser una realidad, aunque como digo, pues ya estamos prácticamente en tiempo de Garbina Aranburu eta Michel Lakuntza Imanol Pradalesekin bildu dira 1.500 euroko gutxieneko soldata propio aldarrikatzeko. Labeko eta Elako buruek patronalari negoziatzeko exikitzeko eskatu diote lehendakariari eta distantziakidetasun bat dagoela eta ez dutela ontzat emango nabarmendu dute horrela, ohartarazi dute ez direla geldirik geratuko, mobilizatzen jarraituko dutela eta ostegun honetan bertan 11:00 gaur bertan elkarretaratzea egingo dutela patronalaren aurrean Bilboko Euskadi Plaza. Bederatzigarrenez egin dute greba Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza publikoko irakasleek. Esteilas Lab, Ela eta Komisiones Obrera sindikatuek atea zabalik utzi dute greba ziklo berri baterako hezkuntza sailaren jarrera edo borondatearen araberako erabakiak hartuko dituzte. Bide horretan negoziazio erreala galdegin diote hezkuntza sailari eta zehaztapenak nahi dituzte idatziz jasotako proposamenak Labeko Aritz Bilar. Greba eta mobilizazioaren ondoren etorri dira urrengo urratsak, ez? Urrats txikiak izan dira oraindikan ere. Eta baita haiek negoziatzeko mailak antolatzea ere inolako baldintzarik gabe. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Aparteko arazorik ez Euskal Herriko errepideetan, beraz seguraldiaren iragarpena Iker Ibarluzearen eskutik. Giro nahasi xamarrarekin jarraituko dugu ostegun honetan ere. Goizean hodei asko izango da zeruan, baina hodei hauek tringoagoak izango dira hego isurialdean eta bertan euri zaparda batzuk izango dira, bereziki goiz erditik aurrera eta gainera tarteka mardur xamarre botako du bereziki mendinguruetan. Kantauri isurialdean zaila izango da bustitzea, akaso Kantauri isurialdearen barnealdean euri pixka bat izango da, baina orokorrean aterunak luzeak izango dira eta kostaldean gehien amitzate ateri eutxuko dio. Arratsaldeak aurrera ginala, pixkanaka hodei geruza zertxoete saretu egingo da eta atertzeko jora bat hartuko du, eta gauean jada ateri geratuko da eta ostarteak irikiko dira lurralde osoan. Haizeak hegoekialdetik zakar edo oso zakar joko du, bereziki egunaren lehendabiziko zatian, arratsaldean indar pixka bat galduko du, baina gauean berriz ere indartu egingo da. Temperatura minimoak gora egingo dute, 8 eta 14 gradu bitartean errendituko dira. Maksimoak Kantauri isurialdean antzeko kokatuko dira, hego isurialdean aldiz gradu pare bat jaitsi egingo dira, Kantauri isurialdean 14 eta 17 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurialdean 11 eta 14 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, eta altuenak aldiz kostaldean. Eskerrik asko Iker, goizeko 6 eta 35 minutu. Informazioaren aria naiz irratian. Bilbotar infiltratuak deitzen diegu Bilbora kanpotik bizitzera joandakoi. Beste biren testigantza dakargu gaur. Eta gaurko saioarekin jarraituz, aurretik esan bezala, saio honetan badugu sekzio bat, Bilbotar infiltratua deitzen dioguna. Bertan, Bilboz hitz egiten jarraituko dugu, baina ez Bilbotarren moduan. Horretarako, gurekin dauzkagu, Ane eta Lucia, ongietorri saiora, bikote. Kaixo, atxaldeon. Esan bezala, zuek etzarete Bilbotarrak, Ane zu Donostiarra zara, eta zu Lucia, Sopelo zarra. Bilbotar infiltratua
kontua atalera iritsi den lehenengo bizkaitarra zara, ohore bat izango da hori. Eskerrik asko. Bueno, hasteko eta behin galdetuko dizuet, ea zer ikasten duzuen? Bueno, nik entzunezko komunikazioa ikasten dut, hemen Leioan, eta ja azkeneko urtean nago. Bai, eta ni kasetaritza ikasten dut, ere 4. urtean nagola. Zer moduz da karrera, bukatzeko gogoz? Bueno, bai, bukatzeko ikasten, bai. Baina bizi modu hau oso komoda da, eta bai. Hori ikasle moduan oso ondo bizitzen da. Lehenengo galdera anerentzat izango da, zer da lehenengo aldiz Bilbora bizitzera etorri zinenean gehien harritu zintuena Bilboz? Bueno, niri azken batean denak harritu zian pixkat, ze azkenean zen lehenengo esperientzia bakarrik bizitzen gurasoi gabe, eta gonintzen residentzia batean nire lagun batekin, horrek beti laguntzen dula, eta pixkat denak harritu zian, dena bakarrik egin behar nun, dena berria zenetako, eta pixkat rutina berri hori bizitzea, eta hiri batetik bestera aldaketa handia somatu zuze, Donosti berez bada hiri bat, baina txikiagoa da, Bilborekin konparatuta. Bai, asko nabaritzen da hori azkenan hemen metroa dakate, tranbia, horrekin hasita ja oso desberdina da. Eta jendeare bai, pixka bat bizimodu hori ere bastante ezberdina da, igual Donostin dena txikiagoa izan da, igual denak gehiago ezagutze geha, ez dakit, bizimodua baita lasaiagoa da, ez dago hainbeste aukera gauza batzuk egiteko. Eta zu, Lucia, zara Bilbora etortzea seguraski da niretzat Donostira joatea bezala, baina zer da zuretzat Bilbo? Leioan ikasten duzunetikan gehiago etortzen zara, lehenago bazen nuen ohitura etortzeko? Gauza da ni infiltratu handia naiz Bilbon, ni batxillergoa Bilbon ikasi nulako. Orduan, ni hasi nintzen Bilbora etortzen, hori 16 urterekin, eta orain nire kuadrilla guztia Bilbokoa da. Orduan, niretzako Bilbo oso zati garrantzitsua da, asko etortzen naizelako karrera hasi baino lehen, eta orain, baino egia da, ni ikasi baino lehen, batxillergoa hasi baino lehen, bakarrik etortzen nintzen Gran Biara joateko, pizka bat Zazpikaletara joateko, eta ja. Osea, ni sopelatik ez nintzen ateratzen, ezertarako. Beraz, zuzara egitazko Bilbo infiltratua. Bai, naiz. Zuek biak Erroman egontzarete lehenengo lauilekoan, hasteko eta behin zer moduz Erroman? Oso ondo. Bai, oso gustora, ongea elkarrekin gainea. Bai. Así que oso ondo. Zer da Euskal Herritik gehien bota duzuena faltan? Eta gutxien? Nik igual gehiengoa bota etena faltan izan da ambientea. Bazkenean, guk bagenekin nora gindoa zen. Igual gure, ez dakit nola esan, gure zirkuloa ez den jendearekin, baina bagenekin nora gindoa zen, orduan gujun ginen pixka bat, palante, eta aurrea. Baina aurkitu geha egoera batzuekin. Osea, gu bagenekien hemen Euskal Herrian bizi garela pizka bat como burbuja batean, baina eske Roman da. Bai, osea, lo mejor de cada casa izan da hor, osea, aurkitzen ginen jende batzuekin, ki esate zenun, baina zuen, nondik ateaztea? Osea, ez genuen ez zer ulertzen. Orduan giroa. Ze azkenian gu etxean ikusten genuen batera guazen eta bizka bat. Gertu gogoteko, ez? Falta motatzen zenuten Euskal Herria. Bai, eta hori, bai. Aurretik hemen egon izan den batek kontatu izan digu poteoa asko bota izan duela faltan. Zuek ere bai? Bai, gainera Erroman tabernak gu ezagutzen ditugun moduan ez dauz. Osa, daude, en plan, kafetegia... Hori da, o restaurante, baina hola taberna, un bar Manolo, ez dago. Ez dago, osea, bi dauz. Bai. Eta ez da hemengo moduan, ez. Bai. Beraz hori ere faltan bota duzuen. Bai, asko. Eta gutxien bota duzuena faltan? Bazakit. Ez duzu ezer bota faltan. Egia da, niretzako izan dela lehenengo aldian bakarrik bizitzen. Osea, nire, en plan, etxetik ateratzen orduan,
hori izan da como esperientzia oso polita, gainera nerekin eda bizitzan, baino... Bai, osea, igual, gure herri edo hirietan genekan rutina hori, igual, astero egun hontan kafe bat hartzeko rutina hori, edo hori igual bai botatzen ula faltan, baino azkenan nola, hain okupatua zauden hor. Bai, eske hor da egunero zerbait egitea. Bai. Orduan, ez dizu denbora ematen ere ez da. Hori. Bueno, erromaz hitz egin dugu, baina zer da Bilboz gehien gustatzen zaizuena? Luziari dena. Dena. Hitz egiten, giroa, asko gustatzen zait niri, eta ez dakit, Bilbon dagoen kultura, ni antzerkia egiten dut, eta niri asko gustatzen zaidana dagoela Bilbon da Pabellon 6, dela antzerkia egiten duten leku batean, eta kultura asko mugitzen da hor, orduan hori niretzako oso garrantzitsua da, eta oso polita, niretzako hori izango zen. Bai, antzeko parecido, osea, en si... Eske Donostitik Bilbora badago ezberdintasuna, baina ez da como hain ezberdina, osea, esan nahet, bai, baina igual egin ditzakezu gauza antzeko parezidak leku batean eta bestean. Claro, ona etorri diren beste asko izan dira herrietatik etorri direnak eta ez hiriburu batetik, beraz, desberdina da hori ere, bai. Eta zer da Bilboz gutxien gustatzen zaizuena? Atletik, Aneri bai, aneri etxele gustatzen. Hor pike badakago guk. A ber, gutxien gustatzen zaidana. A ber, ni herri batetik etorrita, egia da Bilbon jende asko dagoela, eta hori niri, nire lagunak bilbotarrak direla, beti egoten dira egiten, dakizu norden, eta ni, ez dakit, inoiz norden, ez da aurpegiak ikusten, berdin zait. Orduan, jende gehiagi dago, hori nire zaigu, ni hiri bat, egoteko arratsalde batean, edo denbora batean bizitzeko, bale. Baino, hain jende egotea, ez zait gustatzen, hori izango zen. Que ez dakiz esan. Ez dakiz esan, porque, nik ere baita egiten ez bizitza, igual astean zehar. Orduan igual hor ez berintasunare baita gondaiteke, ni ateatzen naiz unitikan, juten naiz etxera, bazkaltzen dut, eta gero atxaldean juten naiz buelta bat ematea, o poteatzea, baino ez dut bizitza oso arraro egiten. Eta ze iritzi duzue Bilbotarren inguruan? Luziak lagunak baditu, baina orokorrean, oinetaz aparte Bilbotarrak kontzeptu bezala. Oso arro dira, Bilbotarrak bai. Osea, ni esaten dudanean, sopelakoa naizela, behiratzen diaten plan, que eres una pija, eta zu. Quiero decir, Bilbotarra zara. Hori nabaritzen da. Niretzako oso arro, osea, sin más. Ni funifa. Bueno, zuek biak klasekiak izan zarete, denbora batetik ezagutzen zarete, baduzu anekdotarik Bilbon. Asko. Kontatu daitekena. Bai, bidean egon geha hola rememorando pixkat, eta aurkitu ditugu pare bat. Igual zuk ere baita fijo pertsona bat ezagutuko ez dula. Zuria, hasizu. Bai, osea, nirea da, Bilbon dauz pertsonai mitiko asko. Eta bat da, izenak esan alditut, ez da? TikTokerra da, esan nahi. Bai, da Fernando Botanz. Ez dakizu, gizon bat hemendik mugitzen dela zestikaletetik, edo metroan zehar, jendeari hitz egiten, eta esaten, ni Fernando Botanz naiz, YouTubeko kanal bat dekot, jarraitu mesedes, eta egiten du como desfile bat Bilbon, de, en plan, ez dakitzekan ere baita como txoritxo bat, eta beti jartzen da, dantzatzen edo abesten, eta egunen bat, niri egon naiz berarekin como 3 aldiz. Eta egun batean egoen nire lagunekaz, eta esan zigun, kaixo, neske, itzein aldugu, eta nire lagun bat esan zion, ez dut zurekin itzegin naiz. Normal. Te quiero decir. Eta hasi zigun, espitz bat ematen, en plan, ez itzegin horrela, nik ez dizut horrela itzegin, no seke, eta hasi ginen, en plan, bueno, joan alzara, mesedez, oza, ja, orain.
Eta hori, eta berakin egon naiz como 3 aldiz, dekot selfie bat beragaz, dekot bere telefonoa zenbakia nahi bat Ba, ez dut inoiz ikusi pertsona hori. Ba, bilatu TikToken. Nik pertsonan ere ez, baina Fernando Botan. TikToken bai atea zaidala. Bai. Inoiz ez dut entzun pertsona hori. Eskerrak. Eta zuk, Ane? Ba, ni behin baneon metroan algortatik bueltan Bilboa. Eta neon oso nekatuta, ez dakit aurreko egunean atea ginean, ez dakit baina oso nekatuta neon etxe iristeko gogoz eta loiteko gogoz. Ba, bueno, de repente, porque nik hau Madriden bai ikusietera igual behin behin, baina sartu zen mutiko bat, mikrofono batekin eta altaboz batekin, hola, pero super handia. Eta de repente jartzea, como nere ondoan ez, baina nere bagoian hola, bastante gertu, rapeatzen rollo freestyle, en plan, eta ni, baina hau zei da bain, eta bueltak ematen hemendik eta ene, eta ni oso nekatutan egon, dije, oza, junja, porque hori Madrigen igual, TikToken edo atea zaigu, baino, hemen enun inoiz ikusi. Orain gehiago dago. Gehiago? Beste egunean, San Valentin egunean, jarri zen bat, flauta. ¿Qué me dices, travesera? Bai. Metroan. Izan zen. Ostras. Gauza bat. Horregon zen bere garaian, ez dakit zein zen, baina metros perder. Ai, ama, bai. Nire trauma. Beldurra. Bai. Osea, ni asko, korriketan noa beti metroran, zopelandako gulako 20 minuturo. Claro, es que hori Bilbon ez da gertatzen. Bilbon, San Inazio arte, dauzkazu 2 minutura. Claro, zopelan, ez. Orduan, beti egoten naiz korriketan, beti llegatzen naizelako oso berandu. Orduan, egon zen denboraldi bat, ez nuela korriketan. Tranquil, Espainian ez llegatzen, ez naiz llegatzen. Gaina, zer gertatuko da. Bideo pila bat jartzen zituen, nire decía, baina nola dituzta inbeste? Metro Bilbao perder, eta gero atrezen Bizkaibus perder. Bai, lehenko gunean guginela, atzo, de hecho, unian, euki egin txango bat, atzo. Egia da, ikusentzunekoak euki ditzen dituzue txangoak. Bai, bastante, ez du. Eta hori, autobus hartu behar genuen, eta ez ginela iristen, eta orduan korrik zebra bidea, hor autobusa hau indikan, eta nik zati jote plan, itxoin goazela autobusera, eta horpeiakin, ez eta palante, eta nire, baina 10 segundu dira, ez dut ulertzen. Bizkaibusekak hori asko egiten. Bueno, Donostine bai, que yo decía, chico, semaforo baten, ez. Ba, bueno, hori grabatu beharko diegu. Bai, oye. Autobuses escapar. Bueno, gomendatuko zenukete Bilbo ikasle bizitarako zuek? Bai. Bai, nik nire esperientzia oso nahi izan da, gehasan. Osea, hiri handi bat da, baino ere da hiri como tranquil bat. Bai, eta gaztentzat oso ondo amoldatua dago. Zer da gehien gustatzen zaizuena horretatik? Parranda. Bai, esan behar da, baiet. Somera gerantzoki. Hori da. Hori oso ondo dago. Eta geldituko zeinateke hemen ikasle bizitzatik at? Bueno, ni Donostien oso gustora nago. Baina, igual urte bete 2 urte, bai. Igual zerbaitetan lanean, baina betirako ez. Ez. Ni Donosti biziko, biziko naiz. Ni Bilbon lan egingo banu, ez dakit, igual sopelan geratuko nintzen. Ez que sopela oso garestia da. Orduan, ez dakit. Osa, Bilbo gustatzen zait, baina ez hainbeste. Eta gaina igual gertu izan da. Ez bai, hori da. Ez dakit. Ai. Bueno, ez dakitea zerbait gehiago gehitu nahi zenuten beste anekdotaren bat edo? Printzipioz ez, kontatu daitekenik ez. Ez. Mi esker gaurkoan gurean izateagatik. Eta, bueno, ea azkar bukatzen duzuen karrera zuek ere. Azkeneko lana. Joan, zuri. Agur. Informazioaren aria. Musika beti egonda oso presente. Musikaren inguruko lehenengo oroitzapenak jolas moduan gogoratzen ditu. Gaur egun ordea bere ofizioa da, baina bere egunerokotasunean ofizioaren eta aisialdearen arteko muga hautsita du. Azaldu duen bezala guztia bizi bakar bat bezala bizi duelako. Ofizio eta afizio naiz irratian.
Musikarekin oso harreman berezia duen pertsona da Jon Celestino. Egun bere ofizio, baina betidanik afizio izan du. Izan ere, bien arteko muga hori hautsia bezala duela adierazi du Jonek, nekez bereizi daitekena. Horregatik, bere burua musikaren eskulangile bezala definitzen du. Gurasoek eta aitonamonek transmititu dioten zerbait da musika. Txikitan musikarekin jolasten hasi zela azaldu digu. Gero gaztetxoa zenean trompeta ikasi zuen profesionalki. Ondoren jazteko ikasketak burutu zituen Joaquin Maia musika eskolan. Baina beti aisialdian proiektu musikal ezberdinak alde batera utzi gabe. Gaur egun Orkoiengo musika eskolan irakasle bezala aritzen da. Eta oraindik ere aipatutako proiektu ezberdin horiekin jarraitzen du. Jon Celestinoren ustez, musika gizakiak duen gauza interesgarrienetako bat da, eta afizioaren eta ofizioaren arteko muga estu horren inguruko hausnarketa sakonak egin ditu elkarrizketa honetan zehar. Bueno, ze polita Jon, eskerrik asko. Mil esker. Kontatu guzu pixka bat zer da, jo berri duzun pieza hau? Oraintxe dudana, horra improvisazio libre bat, askotan berotzeko edo tokiaren soinua nolakoa den entzuteko egiten dugun horlako ariketatxo bat, improvisazio libre. Eta gauza interesgarriak ateratzen dira improvisazioetan? Bai. Ateratzen da momentukoa ez da epaitzen ahal, orduan interesgarria da, nik uste baiz. Ze ongi. Kontatu guzu, Jon, nola hasi zinen zu musikan edo zein da musikaren inguruan duzun lehen da? Ez da bakar bat aukeratzea, ez da erraz, baina oso polit bat, eta bada sukaldeko maiaren azpian, sukalde oso txiki bat, bakarrik gozaltzeko erabiltzen zena, oso txikia zen, baina bazegoen hor mai bat, igual lanerako eta erabiltzen zutena, eta horren azpian jostaiuzko piano txiki batekin. Ni bakarrik soinuak entzuten. Beraz, jolasetik, batez ere jolasetik badu, ez da kasi musika bada jolas bat, baina soinuarekin egiten den jolas bat. Eta hori da gauza berezi bat. Oso oroitzapen polita eta gaina. Bestela, hori ez baldima da, horretan pentsatu dut, oroitzapen horretan ni bakarrik nagoelako eta soinua zera zuzenen, edo oso harreman zuzena eukitzen. Ze, pentsatzen dut ere garaitxu horretako beste gauza batzutan, eta besteak dira, edo inguruko jendea kantuan, edo jotzen, oso hurbileko zerbait, familia eta familiaren lagunek beti hori eukiduten zerbait delako, baina hori, beti hurbileko jendeekin. Eta orduan, esan bezala, oraintxe esan duzun bezala, orduan zure inguruko jendea, eta orduan zure bizitzaren parte betianik ere izan da musika, ez? Bai, dudi gabe. Bai, musikariak izan dira, eta pentsatzen dut igual, ez nahi zain zaharra, baina uste dut garai horretan musikarekiko harremana igual hurbilagoa zela gaur egungoa baino, jendeak ohitura handiagoa zuela kantatzeko, eta hola orduan. Eta zergatik uste duzu hori lehen harreman igual baizela handiagoa musikarekin? Gehiagi lokatza handiegian sartu gabe, baina hasteko aurreko belaunaldiek musika grabatuaren akzesoa gutxiago zutelako.
20. hamarkadan, ez, 20. mendeko 20. hamarkadan, 30. hamarkadan jaio zen jendeak, hau da, nire aiton amonen belaunaldi horrek, inork ez zuen erreproduzio gaiurik, ez irratirik ez zuten eukiko etxean txikiak zuten lago kazela, eta gero ere musikak, eta pixkat horrekin badut obsesio tema berezi bat, musikak nahi eta nahi ez eukiko zuen gizarte sentido bat, ez? Jendea elkartzen zenean musikak bazuen toki garrantzitsu bat. Eta uste dut, hori, onerako edo txarrerako, baina gaur egun gutxiago dela, askoz akzeso handiagoa dugulako denbora guztian musikari, ez? Eta Jon, orain, profesionalki aritzen zara musikan, baina, bueno, geroxeago hitz egingo dugu horri buruz. Nola hasi zinen zu garatzen musikarekiko afizio horiz? Kontatu guzu pixka zeintzuk diren lehenengo oroitzapenak, baina zu noiz hasi zinen pixkat musikaren munduan sartzen? Afiziotik ofiziora ze momentutan pasatzen, hori ez dakit esaten. Zere uste dut orain ere... transito horretan nagoela alde batetik bestera, esango nuke. Orduan, bai esan dezaket, bueno, nahiko txikitan musika eskolara zakitzer, txikitan Donostin bizi ginen eta Imanol Urbietaren eskolara, txirula mirulara joaten ginen, eta gero ja zakit pentsatzen 7-8 urtekin hasiko nintzen musika eskolan, konservatorian horrela, eta 10 urtekin trompeta ikasten. Baina horrekin batera hasi nintzen musika eskolaz gain Renato Baleruz izeneko kontrabajista batekin ikasten, hori gure gurasoen laguna zen da, Austriako tipo bat. Eta berarekin hasi nintzen pixkat modu beretsuan. Orduan, egia esango nuke, 12-13 urtekin hasi nintzela emanaldiak egiten. Aitarekin eta aitaren eta jende horiekin. Orduan, oso txikitatik. Beraz, klaro, gaur egungo nik begiratzen diot horri eta kontzertuak ziren, baina 12 urtekin... Eta, klaro, hasieran aipatu iguztu, hori zure familiak, zure familiako kideak bazirela musikariak ez, orduan, pixkatzu, zu horregatik ere bai hasi zinen musika ikasten? Ez dakit, hori igual gurasoi galete barko niek, ez dut horretaz hain zuzen beraiekin itzegin. Baina bai, banuen interes hori, orduan... Uste dut beraiek ere ikusiko zutela eta ongi dituko zitzaiela horra joatea. Nire inguruan, igual ez dut musikari, familian zuzenki, musikari profesionalik euki, baina bai afizioa handia, eta bai, ez dakit. Zaloa Badiola. Egunon, goizeko 7 dira apirilak iruditu, osteguna da ongi etorri naiz irratira. Aurrez ikusken 5 minututan, 28-biko partzial batekin Europe Cupeko finalean sartu da Bilbao Basket. Remontada historiko baten protagonista izan ostean pozik hitz egin dute Bilbao Basketeko ordezkariek zalei eskainez garaipen ikusgarri hau. Jaume Posarnau entrenatzaileak saskibaloi balan zoroa dela esanez eskaini ditu lehen adierazpenak. Basketball sometimes is crazy. The demand that this one the inspiration, one the scares, one Bridgestone langile kaleratuko jakinarazi eta biharamen zatiak grebara dela iragarri dute sindikatuek. Hasiera batean greba maiatzaren 31 arte luzatuko dira. Jaurlaritzak bilera eskatu dio multinazionalaren Europako zuzendaritza. Goizetik hitz egin du hango komiteko langileekin, nola bat bilera bat eskatzeko, eta bestaldetik baita ere eskatu duguna da zuzendaritzari eskatu diogu nahi dugula ulertu nola heldu diren erabaki hontara, eta nahi dugu hori jakin Europako zuzendaritzarekin. Eta ELA sindikatuak iragarri duenez akordiorik gabe amaitu da Laudioko Guardian enpresako enplegu erregulazioko espedientearen negoziazio epea. Sindikatuaren ustez ez dira kaleratzeen arrazoiak egiaztatu eta kaleratze kolektiboaren aurka egingo du epaitegietan.
Eta Sunsundegi 2 aste barru sartuko da likidazioan, enpresa erosiko duen inbertsorerik ez bada, Sunsundegiko 341 langileak kalean geratuko dira. Maria Txibite gobernuburuak amaierar arte borrokatuko dutela esan du. O sea, tiene volumen de trabajo, pero es verdad que su situación económica es complicada. Bueno, pues yo creo que la esperanza no se pierde hasta el último minuto y hasta el último minuto estaremos trabajando para que esto, bueno, pues pueda ser una realidad, aunque como digo, bueno, pues ya estamos prácticamente en tiempo de Atortxurrokek lau talderen itzulerak iragarri ditu asteazken honetan. Latzen elkartasun jaialdiaren agurrean egongo da, 17 urte eta gero bere ere serkiak berriz ere taularatuz. Iruñerriko Afu eta Eskatu ere itzuliko dira eta alaitzen